Arratsaldeon, ongi etorriak Ignacio Aldekoa Kulturetxeko Aurreta Gazte Saileko Guraso eta Hezitzaile Eskolak antolaturiko hitzaldi honetara. Aurreta gazteen transexualitatea ez da nere gorputza, zure begirada da. Bea Sever sexologoa eta Naizen Elkarteko familien testigantzak. Muriel Rukeseir, poeta eta ekintzaileak badu esaldi oso famatu bat guk gure modura moldatu egingo duguna. Berak esaten zuen, unibertsoa atomoek osatzen dute, elkarrera egiten duten gorputzek. Eta pertsonen kasuan, ezurragizko gorputzek, odoleskoek, zelulak, molekulak, hormonak, vitaminak, funtzio konkretu bat aurrera eramaki duten sistema, organo eta aparatuak, bizitza albidetzen dutenak, ezta? Orduan, unibertsoa atomoek osatzen dute, gorputzek osatzen dute, baina batez ere unibertsoa osatzen dute pertsonek elkarri kontatzen dizkiogun historiek. Norbere buruari kontatzen dizkiogunak eta bereziki nortasunari buruzkoak hau da, nor naizen ni. Eta gaur halakoak entzungo ditugu, nortasun ukatuak aldarrikatu behar direnak eta konbidatu ditugu Naizen Elkartea, Araba, Gipuzkoa, Bizkaia eta Nafarroako adin txikiko transexualen familien elkartea eta Bea Sever aditua eta familia artekoare bai. Beraz, mila esker, zuek guztiak eri etortzagatikan, zuei ere noski gonbidapena onartzagatik eta nahi duzutenean. Bueno, eskerrik asko Jon, eskerrik asko zuei gonbidatzeagatik eta zuei etortzeagatik halako egun hotz eta euritsuan, bueno, esan didatenez, hemen Gasteizen askotan dira blakoak bai etira. Bueno, ez dakit oso ondo ikusten den hemen kokatuko naiz agian edo hemen. Bueno, berak esan du aditua naizela, ni sexologoa naiz eta Naizen Elkartean arreta arduraduna. Bi ezaugarri hauek garrantzitsuak dira, zen nik emango dudan azalpena sexologiaren ikuspuntutik izango da. Edozein errealitatera hurbiltzen garenean hainbat disiplinetatik egin aldugu, ez? Eta aurren transexualitateari ba berdin. Nik sexologiatik egingo dut niretzako erantzun gehien emoten duena delako, baina ez du zertan izan behar zuentzako egokiena. Agian, ohituagoak zaudete igual generotik edo beste ikuspegi batzuetatik. Eta nire gonbitea da, balio zaizuena hartzeko eta zuen ideiekin edo balorekin bat ez datorrena, baztertzeko, besterik gabe. Hori alde batetik. Eta bigarrenik, arreta arduraduna naizenez, Naizen Elkartean, hainbat urte daramatzat nire bizitzako ia egun guztietan errealitate honen inguruko bizipenak entzuten, eta nire etxean bertan ere badaukat, ez? Hau da, kontatuko dizuedana badago sexologiaren marko teorikoan kokatuta, baina batez ere oinarrituta dago benetako bizitzetan, ehunka kontakizunetan, ez? Ez bakarrik elkartean gauden 320 familiena baizik, eta emetik orain arte pasadiren beste hainbatena, eta bidean ezagutu ditugun beste ehunka pertsonena, horretan dago oinarrituta. Hau da, bizitza errealetan eta kontakizun errealetan lehenengo pertsonan ezagutzen ditudanak, ez? Hori esan da, kontatuko dizuet, zein den itzaldiaren formatua edo, egiten dugunean guraso elkartentzat edo, bueno, eredu hau, egiten duguna izaten da, lehendabizi nire azalpen teoriko bat, nolabait, 40 minutu inguru, gero etorri dira Jokin eta Inma, gustatzen zaigulako egiten dugun itzaldian edo inguruan bizi diren bi familia kartzea, euren bizipenak partekatzera, zuek entzuteko lehendabiziko pertsonan zelan bizi den barrutik, bat, transitoa adin txikietan izan denean eta bestea jan pubertaroaren ostean izan denean, ez? Orduan euren kontakizunak entzungo ditugu eta ondoren zuen txanda izango da galderak egiteko. Gaineran gaur aukera oso polita dago gutxi gaudenez, konfiantzan galderak egiteko. Zenien naiz hartuko gai askotan eta seguruenik gai horien inguruan legeak, osasuna ez dakiz, zalantzak izango dituzue, ez? Orduan, bueno, lasai galdetu arazo barik. Bale, hori esan da. Bueno, transexualitatea betidanik existitu izan da, gara historiko guztietan, kultura guztietan, modu ezberdinez, azalduta edo lertuta, baina lehendabiziko aldiz gertatzen ari da orain gure testu inguruan, inoiz ez da aldez aurretik gertatu, pertsona transexualen belaunaldi bat ari dala bizitzen benetan den bezala txikitatik.
hiru urtetatik, lau, bost, sei urtetatik bizi dira benetan diren bezala. Lehenago ez da inoiz gertatu. Eta aurroiek orain ja pubertaroan daude. Eta eurei begiratuta ikasten ari gara, zer, bueno, ze gaizki ulertzen genuen orain arte, eta bertan bera erortzen zaizkigu transexualitateari buruz genituen aurreritziak, ez? Ikusten ditugu zelan, ostoporik jartzen ez dizkiegunean, hasten diren, euren inguruko aurren, nahiko esango nuke berdin, baina oraindik ostopoak daudenez, guztiz berdin ez, baina nahiko berdintzu, ez? Karo, atozen testu inguruan, ulertu izan da, transexualitatea nolabait pertsona helduei lotutako zeozer bezala, haurtzarorik izango ez balute bezala, ez? Eta alde batetik medikuntzan buruko gaitza bezala, ez? Horrela agertzen zen manual diagnostikoetan, gaur egun ja, bueno, DSM-en genero disforia bezala agertzen da, eta ez nahasmen bezala, eta zien munduko osasun erakundearena genero inkongruentzia bezala. Ja ez dago buruko gaitzen atalean 2018-tik munduko osasun erakundeak atera zuen urte horretan, eta sexu osasunari dagozkion arloetan dago sartuta, ez? Eta, berdin, beste alde batetik ulertu izan da, nolabait, delitu bezala edo horrela gertu izan da, 1985 arte, ez? Lehen da bizi, ley de vagos y maleantes, eta gero, ley de peligrosidad social. Hau guztia, gaur egun aurrauei begiratuta, ikusten da, ze zentzugabekeria izan den, baina badauka bere pisua, ez? Taramagun begiradan. Transsexualitateari buruz hitz egiten dugu, pertsonaren sexua bat ez datorrenean, jaiotzean, kanpoko genitalei begira, esleitu zaionarekin. Kanpoko genitaletan zalantza badago, kromosomak begiratuko dira. Eta hor ere zalantza badago, nahi baduzu gero galdetu, ez? Konturatzen bazareten, nik hitz egiten dut pertsonaren sexuari buruz. Esan bezala, sexologiatik hitz egiten dut, orduan garen sexuari buruz hitz egingo dut. Niretzako hori da, sexua da gu garena, ez? Hau da, latineko erro horretatik dator, sexare errotik, sekzionar bezala gaztelaniaz, ez? Eta esan nahi hori dauka nolabait. Ezberdin du edo banandu, ez? Zentzu horretan, sexuaren berezko funtzioa, sexuazioa dalako, ezberdintzea. Ezberdintze prozesu bat da, sexuazioa hasten dena jaio aurretik, eta hil arte irango duena. Hainbat faktorek eragingo gaituzte, eta faktore horiek sexuatuko gaituzte, ezberdinduko gaituzte beste guztiengatik. Eta gainera, ez gaituzte sexuatuko gizon guztiak modu batean, emakume guztiak beste modu batean, baizik eta emaitza baita izango da, pertsona bakarrak, bereziak, ez? Sexuazio prozesuaren mailak, esan bezala batzuk jaio horretik emoten dira, ez? Emoten da ezberdintzen kromosomikoa, gonadala, genitala, eta abar, baina jaio ondoren ere, eragingo gaituzten beste faktore batzuek ere sexuatuko gaituzte, ez? Bizigaren gizartean dauden estereotipoak, edo hasten garen familian, edo gu nola bizi ditugun hainbat gauza, ez da gauza bere izatea emakumea Afrikan edo hemen, ez? Orduan, sexuazio prozesu hori hil arte egongo da martxan. Esan bezala, ezberdintze prozesua da, eta beraz, aniztasuna sortzen du. Aniztasunaren ondorioz, berezitasuna sortzen da, horregatik esaten dugu, sexuak egiten gaituela pertsona bakarrak eta bereziak. Esan bezala, guraso elkarten bidez, eta egiten ditugun hitzaldietan, eredua pizka dago ere horretan enfokatuta, zelan azaldu hau, edo zelan ulertu modu simple batean. Eta jarriko dizuet, duela urte asko egin genuen lehen hezkuntzarako bideotxo bat, jarriko dizuet lehendabiziko zatia, ze hor agertzen dira, nolabait azaldu nahi dizkizuegun hiru idoia nagusiak. Entzungo ditugu eta gero joango gara, banan-banan aztertzen ze esan nahi dute ideia horiek. Bale. Bai, noski, neska naiz. Zakila duzu eta? Eta ze, zakila duen neska bat naiz. Hori zinezkoa da, nire amak dio zakila baldin baduzu mundile zanera. Eta zure amak ditan dut bain dira badakia da? Adidora.
badaude zakila duten neskak eta bulba duten mutilak. Ez dira gehiengoa, baina egon badaude. Gehienek pentsatzen dute zakilak egiten duela mutila, bulbak egiten duela neska. Zergatik, zakila duten pertsona gehienak mutilak direlako eta bulba duten gehienak neska, baina beti ez da horrela. Gauza baterako hankartean duguna eta beste bat sentitzen duguna, berez garena. Ni neska edo mutila banaiz ez da beste kala dioterako, baizik eta nik neuk ala sentitzen dudarako, badaude zakila duten neskak eta bulba duten mutilak. Ezagutu ditzagun batzuk. Gagonekin eta sonikoekin, eta nik lo eta guzti egin zuen sorretan baitaude pelikulak zute bat idatzi zuzendu erako. Ikusten, ez naiz bakarra. Bale. Ba ikusten duzu, zakila duen neska bat naiz. Bale. Neska naiz. Bale, bale, esplikatuko dio eta mani. Bueno, ba, ikusten duzuen bezala, lehendabiziko ideia izango litzateke, ez, panpintxoak esaten dionean, eta zure amak nitaz ni baino gehiago dakiala, ez, eta gero ofa hotzak esaten du, ni neska edo mutila banaiz, ez da bestek ala diotelako, baizik eta nik neuk ala sentitzen dudalako. Honek egiten dio referentzia norberaren autopertzepzioari, ez? Guk sexologian esango genuke niaren nozioa sexuatua dela, ez? Niaren nozio hori, autopertzepzio hori deskubritzen dela bi eta lau urteren artean ez da neutroa, ez? Sexuatua da eta besteen identifikazioarekin eraikitzen da, ez? Nik egiten baldin baizuet galdera hau, ez? Zergaitik dakit nik, adibidez nire kasuan, bea, emakumea naizela, eta hau ze amorrua ematen dien, gure gazteei askotan entzuten diezu, esaten, jendea galdetzen dien, zelan dakizu, ba, mutila zarela, ba, ez dakit zer gaiti, baina badakit, ez? Askotan galdetzen diegu, adierazten dutenean espero ez duguna, eta ez dakitea saltzen, eta hau bera galdetzen dugunean, tailerretan, gero eta gutxiago, baina orain arte ohikoena izan da, nolabait galdera, aldatzea ohartu gabe, ez? Nik aldetzen baizue zergatik dakizuzuk, adibidez, nire kasuan emakumea naizela, ba egitea, ba umetokia dudalako, ja, claro, emakume batzu jaiotzen dira gabe, edo kentzen badiete ez diote usten emakume izateari. Bueno, ba horrela ezin autelako, ja, eta ez dakin horrez izutela bere nebekin, ez dakizet, ba, eta benetan galdera hau izanik, ni bilatzen ari naizena da, noiz da norbait emakumea, ez? Ze zaugarri dago emakume guztiek daukatena, eta ez dago bat ere ez. Eta gainera, galdera ezberdinak dira, ze lehendabizikoa galderari erantzun bakarra izan daiteke hemen laiak emoten duena, ez? Neska naiz, neska naizela badakidalako, ez? Lehen esaten genuen autopertzepzio hori, nik deskubritzen dudan hori, gaina ezin den erabaki eta zeozer subjetibo intimoa dena barrutik sortzen dena, ez? Eta bigarren galdera berriz, noiz da norbait emakume edo gizona, bueno, ba, gizarte bakoitzan adostutako zailkapen irizpidea da erantzuna gurean, ba, zakila baduzu gizona eta bulba baduzu emakumea. Izan ziteken aukeratzea kromosomak, eta orduan transpertsonak beste batzuk izango ziren, ez? Agian XY kromosomak izan da bulba dakatenak, ez? Edo horrelako beste egoerak. Edo izan daiteke, naiz eta ohikoena hau izan ugalketan dagoelako oinarrituta, beste kultura edo gizarte batzuetan izan ziteken aukeratzea beste irizpide batzuk sailkapena egiteko, eta hor, agian bi izan ezik, ba, hiru, lau edo dena delakoa irten daitezke, ez? Ez da irizpide txarra, kanpoko genitalena, merkea da, eta erresa, eta gehienetan asmatuko dugu. Baldin eta badakigu, portzentai batean ez dugula asmatuko, eta irekia baldin bagaude zuzentzeko, ez? Nire semeak esaten duen bezala, okertu ziren, azaldu diet, eta oraindik oztopoa jartzen dizkiate aldatzeko, ez? Orduan, aurrez aurre jartzen baldin baditugu adostutako sailkapen irizpide hauek, ez? Eta norberaren autopertzepzioa eta bat ez badatoz, ba, transexualitate egoera baten aurrean gaude, ez? Hemen ikusten dugu adibidez Luziaren karnetan, zelan izena aldatzen utzi dioten,
eta bera dakien, bera dan neska egiten dio referentzia, baina sexua aipamena aldatzen ez diote utzi, eta heme jartzen du maskulinoa, ez? Nola sailkatu duten bere genitalen arabera. Hori izango litzateke lehendabiziko ideia. Bigarren agertzen da, ez dira gehiengoa, baina egon badaude, ez? Eta esaten du ahotsak. Gehienek pentsatzen dute, sakilak egiten duela mutila, bulbak egiten duela neska. Zergaitik, sakila duten pertsona gehienak mutilak direlako, eta bulba duten gehienak neskak. Baina zerbait, gehiago emoteak, edo gehienetan emoteak, ez du esan nahi beti emon behar denik. Hau da, gaztelaniaz, hobetu ulertzen da, normal, como habitual, ez da normal, como norma, ez? Bihurtzen dugu gehien emoten dana araua, eta ez du zertan olan izan behar, ez? Gizartean ikusten baldin baditugu ze eredu aurkezten zaizkigun, ez? Gizonak maskulinoak eta soilik maskulinoak, emakumeak femeninoak eta soilik femeninoak eta tartean amildegi bat, gero gure ingurura begiratuta ez ditugu ikusiko, ez? Baina hartzen baldin baditugu gehien emoten diren ezaugarriak gizonezkoen artean edo emakumezkoen artean, nik hemen banandu ditut lehen mailako ezaugarri sexuatuak, jaiotzez ditugunak, kromosoma gonadak eta genitalak, bigarren mailako ezaugarri sexuatuak, pubertaroan garatzen direnak, eta hirugarren mailako ezaugarri sexuatuak gizarte zehatz bati lotutakoak. Jo, ba, ikusten baditugu gehien emoten direnak, adibidez, hirugarren mailakoetan genero deitzen duguna, oso argi ikusten dugu, partekagarriak direla guztiz, ez? Eta ez direla emakumezkoenak edo gizonezkoenak esklusiboan, ez? Zelan elementu berdina izan jo daiteke maskulinotzat edo femeninotzat testu inguraren arabera, ez? Hori emakume guztiak ez direla maitekorrak eta gizon guztiak kirolariak, ez? Hor nahiko argi daukago. Bigarren mailako ezaugarrietara baldin bagoaz, bueno, hemen egin genezake, ez dugu egingo, baina egin genezake esperimentua, ez? Hartzen baldin badugu, bigarren mailako ezaugarri sexuatu bat, errazena altuerarekin egitea da, eta iladan jartzen baldin bagara, ikusiko genuke joera bat badagoela gizon gehienak, emakume gehienak, baino altuagoak dira. Baina ez dira egongo bitalde, ez dago dimorfismorik, ez dago binarismorik, graduak dira, eta gainera partekagarritasuna ere badago ezaugarrien artean. Egongo da emakumeren bat altuenen aldean eta gizonen bat bajuenen aldean ere, ez? Eta hori edozen ezaugarri hartuta, aldaken zabalera, ahotsaren tonoa, ez, grabeagoa, gizon gehienek eukiko dute, baina emakumeren bat bebai, eta alderantziz, edo gorputzan daukagun hileko purua, egongo dira gizonak bat ere hileri gabe aurpegian, eta emakumeak hile pilo batekin, horrela ezaugarri guztiekin, hemen ere partekagarritasuna dago, eta gainera ez dago binarismo hori, ez, graduak dira, bebai. Eta lehenengo mailako ezaugarrietara baldin bagoaz, guri azaldu digutena oso modu simplean izan da, bueno, ba eskolan da ikasten duguna, ez? Kromosomak izan daitezkela isa igrekoa edo isa isa. Isa igrekoa baldin bada pregona da bereizi gabea bihurtuko da barrabiletara, isuriko dute hormona maskulinizantea, sakila sortuko da bla bla bla. Hori bertsio simplifikatua da, benetan biologiara bagoaz ikusiko dugu beste kromosoma kombinazio asko daudela, eta gainera beti ez dala ematen espero dugun koherentzia hori kromosoma gonada eta genitalen artean, inkluso barne genita eta kanpoko genitalen artean, ez? Horregatik, sexu biologikoa espresioa biologian ez desistitzen, ez? Existitzen dira, sexu kromosomikoa gonadala, genitala eta abar, ez? Ba, horrelako ezaugarriak dituzten pertsona asko daudelako, ia populazioaren 2%, hau da, milioika pertsona munduan, Errusiako populazioa beste, ez? Horrek bi pista ematen dizkigu, lehendabizi genitalek eta identitatea ez dakatela loturarik, eta bigarrenik natura ez dela fotokopia gailu bat, anistasuna sortzen duela etengabe, ez? Adidez, bestakit, zia emakume hauek lehen ezaten genuena isa igreko kromosomak dituzte, bulba daukate, barneko barrabilak, edo huebo 12 hauek bulbarekin jaiotzen dira eta pubertaroan sakila sortzen zaie, eta abar.
Epa, bueno, hemen adibide batzuk, genitalak eta kromosomak bat ez datozen zenean, genital atipikoak argi eta garbi bulba edo sakila ez denean, hau da, ez dago elementu bat ere ez, zerrenda horietan emakume guztiak ez dituztenak, emakumeak eta gizonak partekatzen, eta ez dago gauza bat ere denak betetzen dutena, ez? Ez dago existitzen emakume edo gizon, zehozer absolutu bezala. Eta hirugarren ideia esaten duenean, badira sakila duten neskak eta bulba duten mutilak. Gauza bat da, hankartean duguna, eta beste bat sentitzen duguna, berez garena, ez? Eta berriro, ba, anistasunari egiten dio erreferentzia, lehen aipatu dugun bezala, ez? Nolabait, saiesteko ideia hori okerreko gorputzak existitzen direla. Existitzen direna dira gorputz anitzak, ez berdinak. Bi emakumeren artean ere gorputzak ez dira berdinak, danak dira ez berdinak, ez? Eta jarri dizuet, eskerrarekin idazten ari den neska honen irudia, gustatzen zaialako asko metafora hori, ez, dela zurdera identitaria. Ze pertsona eskertearrekin ere pentsatzen zen zeo zer gaizki zeukatela eta behartzen zituzten eskuma erabiltzera, eskerra lotuta, ez, pakean utzi genituenean akabo arazoak. Eta hori da justo gertatzen ari dena transpertsonekin, ez? Usten diegunean diren bezala bizitzen ez dago arazorik, ez? Ez dagoelako okerreko gorputzik, gure gorputza gara, beraz ezin dira okertuta egon, bagian okertuta dago gu gorputzak sailkatzeko edo begiratzeko daukagun modua, ez? Jarriko dizuet momentu baten bideotxo bat, Mikelerena, askok igual ikusita edukiko duzu, ez, nahiko urte ditu, baina gustatzen zait berako sondo azaltzen duelako hau dena eta gainera orain emango dit beste gauza bati buruz hitz egiteko, ez? Espresioei buruz, okerreko gorputzarena hartuta beste batzuk ere erabiltzen ditugulako eta horrek pista bat emango digu gure begiradaren inguruan. Cuando yo tenía 3 años, mis padres en una noche de Reyes decidieron regalarme un vestido, el vestido de la reina de los gigantes de mi pueblo. Bueno, yo soy la me encantó ese regalo. Me lo ponía siempre que podía, hasta que ese vestido me llegó por encima de las rodillas. También me gustaba mucho disfrazarme de hada, de princesa, de sirena. Esta foto está tomada en unos canales de culo donde mis amigas acabaron altas de tener que llevarme en esa silleta. Una de mis más grandes pasiones es el cine. Me encanta el cine. De hecho, estoy en una academia de interpretación desde hace ya un tiempo y he dirigido varios cortometrajes con los que he ganado algún que otro premio local. Pero bueno, no he venido aquí a hablar de cine. La gente suele decir que yo soy una persona bastante positiva, soy risueña, soy alegre, también un poco torpe y muy, muy, muy despistada. Pero por encima de todo, lo más importante es que yo soy una persona plenamente feliz. Porque yo no vivo las 24 horas del día acordándome de que soy una persona transexual. Porque soy mil cosas además de ser transexual. Yo considero que he tenido mucha suerte y que soy muy feliz, porque me gusta como soy. Tengo mis virtudes, tengo mis defectos, como todos los seres humanos. Pero la verdad es que al hecho de ser transexual no lo considero como algo negativo, sino todo lo contrario. Amasei urte hauetan, zerbait aldatu beharko balitz, zer aldatuko zenuke? Ba, uste dut ez ere. Baina, berriro, errepikatuko dut guztia. Hau da, ez nuen esango, ba, ni alu bat berriro, hau da, berriro jarri dut nuen nahi, ba, alu bat izango dut ez. Ni transexuala izatea gustatzen gustoko dut, ba, hainbat gauza irakatzi delako. Esto fue un fragmento de una entrevista que me hicieron para la Euskal Telebista y bueno, la cara que se le queda al presentador, Xavier Madariaga, un chico majísimo, es la que se le suele quedar a la mayoría de las personas cuando le digo que yo soy una chica transexual y que estoy orgullosa de serlo. ¿Por qué en las escuelas, en las casas, ahora se empieza a hablar y a explicar más la homosexualidad, pero apenas se habla de la transexualidad? Se habla de orientación,
pero no de identidad. Se habla de por quién yo me siento atraída, quién me gusta, pero no se habla de quién soy. Son dos cosas muy, muy, muy distintas. Y es normal, es habitual, que los adultos suelen confundirlas. Mis padres, por ejemplo, cuando yo era pequeña y veían todo este tipo de comportamiento en mí, ellos creían que yo era un chico gay, en lugar de lo que realmente era, una chica. Además, la mayoría de las personas adultas suelen creer que los niños no están capacitados para entender todo este tipo de conceptos. Yo por experiencia puedo decir que los niños lo entienden casi infinitamente mejor que la mayoría de los adultos. Mi hermana tenía tan solo 6 años cuando mis padres decidieron contarle que se había cometido un error al asignarme el sexo y que yo no era un chico, era una chica. Ella lo entendió desde el primer momento, siempre y nunca. Cuando digo nunca es nunca, se equivocó en tratarme un femenino o en llamarme por mi nuevo nombre, Miguel. A mis padres, sin embargo, sí les costó un poquito más. Pero supongo que es porque la mayoría de los adultos tiene ya una mochila de prejuicios en sus espaldas y es muy difícil quitárselas. Yo creo que si no enseñamos que esto es un tipo más de diversidad humana, entonces será algo desconocido. Vendrá el miedo y llegará el rechazo. Yo recuerdo que en la escuela, cuando a todos los niños nos llegaba esta época de tener que hablar de sexualidad y estábamos todos tan revolucionados, se nos enseñaba una imagen parecida a esta. Y se nos decía, a la derecha está el chico y a la izquierda está la chica. Para esta afirmación solo se tenían en cuenta los genitales. Y yo en ese momento veía esta imagen y decía, bueno, pensaba, lo siento, pero yo no estoy ahí. A mí me han excluido. Ahora sé que, como a mí, estaban excluyendo a muchísimas otras personas. Porque yo no soy una chica atrapada en el cuerpo de un chico. Yo soy una chica en mi cuerpo. Y si yo soy una chica, y nadie más que yo puede confirmarlo, este cuerpo no tiene por qué estar equivocado. ¿Será el de una chica? Es por eso que creo que es imposible saber la identidad de una persona con tan solo mirarla, esté esa persona vestida o esté desnuda. La única manera de estar 100% seguros de la identidad de esa persona es muy sencilla, preguntándoselo. Porque hay mujeres que tienen unos genitales y hay mujeres que tienen otros, como hay mujeres que tienen más o menos vello o pechos más o menos grandes. Todo es diversidad y la diversidad nos enriquece como sociedad. Esto es lo que deberíamos aprender en las escuelas. Yo debo reconocer que me da miedo mi futuro. Apenas he salido nunca de mi pequeño pueblo de unos 7.000 habitantes y yo quiero viajar, quiero estudiar cine en Barcelona, quiero hacer amigos alrededor del mundo, pero me da miedo. Me da miedo ser quien soy, me da miedo la reacción de la gente. Esto no es justo. En estos momentos me viene a la cabeza Alan, un chico de 17 años, natural de Rubí, Barcelona, que por intentar decir, solo por intentar decir quién era, se me cayó, la sonrisa se me cayó de la peor manera posible. Y como él, muchísimas otras personas que ni siquiera se atreven a hablar, por miedo a ser rechazadas. Yo, como he dicho antes, considero que he tenido mucha suerte y que mi vida ha sido muy feliz, gracias a todo mi entorno, mi instituto, colegio, mis padres, mi familia y sobre todo también mis amigas. Es por ellos por los que estoy aquí hablando y por toda esa gente que ni siquiera se atreve a decir quién es en realidad. Y a las personas mayores, a los adultos, yo les pido por favor que entiendan que transexual es simplemente una etiqueta. Las personas transexuales somos muchísimo más aparte de ser transexuales. Y yo estoy segura de que un día nuestra sociedad mirará al pasado, sentirá vergüenza del sufrimiento que le hemos hecho pasar a todos estos jóvenes y a todas estas personas. Muchas gracias.
Zelako sarata, egiten duen audioak. Bueno, ba, berak aipatzen du, ez, gorputzarena, esan duguna, baina baita beste, beste esapide batzuk ere, ez. Askotan esaten da okerreko gorputzarena, eta gainera pertsona helduei ere entzun izan diegu, ez. Lehenengo pertsonan esaten denean ezin dugu zalantzan jarri, noski bakoitzak bere adieraziko du sentitzen duen moduan, ez, baina badauka bere logika, ze pertsona helduei esan izan zaie, txikitan esan dutenean neska naiz, ezin duzu neska izan sakila duzulako. Ondorioz, ulertzen dudana da zeo zer oker dagoela hemen, ez, eta hortik ere gero, bueno, ba gorputz hori aldatzeko gogoa, ez. Ikusi dugu azalpena denean bai, Maitia. Sakildun neskak ere badira, gorputzarekin dauen harremana guztiz ezberdina dela eta gorputza oker dauela ez dutela ulertzen. Eh? Gero ja gizartea arduratuko da mezu hori helarazten beranduago, baina behintzat haurtzaroan beste modu oso ezberdin batean bizi dute. Beste batzuetan ere erabiltzen dugu beste esamolde bat dela neska jaiotako mutila edo neska zen mutila edo, ez? Neska jaio zen eta orain mutila da, halako gauzak, ez? Hemen Anderrek esaten du, nik enuen erabaki mutila izatea, ni mutila jaio nintzen, baina zenekiten, ez? Adierazi arte. Oda, Ander zen neska jaio eta gero mutil bihurtu. Ander jaio zen bera zen mutila, baina bulba zuen eta orduan pentsatu genuen neska zela. Hau da, esan barko genuke, ez? Neska jaiotako mutila, baizik eta bulbarekin jaiotako mutila edo lehen neska zela pentsatzen genuen mutila, ez? Baina oraindik ere dakagu txip hori eta pentsatzen dugu pertsona hori aldatu dela, baina pertsona berdina zen, nortasun berdinarekin, ez? Edo esaten dugunean, ez? Oso modu fede honez, ez? Bakoitza izan dadila nahi duena, bueno, ba nahi izatekotan inorke luke nahiko, biderik zailena, hain bide, hain sufrimendu handia ekarriko duen bidea, ez? Hainbestetan etxetik kanporatu izatera eraman dituena, marginalitatera, prostituziora, oraindik suizidio saiakera tasa 129koa dana, ez? Inoizko tasarik handiena, inongo talderekin alderatuta, ez? Inork ez du nahi, kontrara, ez? Nire askotan esaten didate gazteek, nik nahi nuen izan esaten zidatena, nahi nuen eta ez nuen lortu. Ez? Askotan esaten dugu jaio berri bat ikusten dugunean, zer da neska edo mutila, astakigu berak erabakiko du, ez du erabakiko. Bera izango da badena, deskubrituko du, baina erabaki ez du erabakiko. Bestela inork ez luke erabakiko bide hau. Edo esaten dugunean neska sentitzen da mutila, ez? Sentimendu bat izango bazen bezala, gaur pozik sentitzen da eta bihar triste. Hori baino sakonagoa da, ez da sentitzen dela, badakiela badela. Ez? Ingleseko itzulpenetik, ba, bueno, ba, sentitu bezala itzuli izan da, baina bueno, gehiago da saberse, ez? Mikel edozein kasutan neska sentitzen bada, neska dala dakielako, ez? Beste gauza bat egiten duguna ere fede honez da, hemen gaudegu pertsona normalak eta hor dago LGTBI jendea, ez? Anitza dana, ezberdina, ja, markatzen dugu hor marra bat, gero inklusio politikak egin behar ditugu, ulertu beharrean, sorionez, normala, ez dela inor, eta anistasuna danoi dagokigun zerbait dela. Dana garela berezia bakarrak anitzeak, ez? Eta hau oso mezu garrantzitsua da lehen hezkuntzatik helerazteko. Bakoitza bere berezitasunarekin arro sentitzeko eta besteen berezitasunak modu positiboan ikusteko. Gero iritsiko dira pubertarora asko zer autoestima hobearekin. Hor pubertaroan no mola ser diferente. Eta, bueno, ba, oso eraginkorra da txiki-txikitatik mezu hori helaraztea, ez? Bueno, berak aipatzen du bai, esaten du Mikele, las personas transexuales somos mucho más además de ser transexuales, baina hala ere erabiltzen da euren osotasuna izango balitz bezala, ez? Imaginatu albiste honetan en libertad con cargos el acusado de agredir sexualmente a una transexual en Vitoria jarri beharrean jarriko balu en libertad con cargos el acusado de agredir sexualmente a una negra en Vitoria. Uf. Horrekia ematen digu, ez, belarrira. Ba, transexualitatearekin emoten du pertsona transek ez dakatela bestelako, ez, hori dela euren osotasuna, esan beharrean, ezaugarri bat. Bestea jarri dizuet, bueno, albiste tristea bada ere, ba, oso lanketa ezberdina egin dutelako, azkenengo paragrafoan jartzen zuen ikertzen ari zirela, ea, bueno, neska transa zela eta ea horregatik izan ziteken erailketa, ez. Eta badago hitz bat azaldu nahi dizuet, eta lehen aipatu dut, ez, transitu hitza, transitoa edo transizioa
deitzen dugu pertsona bat hasten denean bizitzen gizarteari begira bera den bezala. Eta askotan lotzen dugu transito bat tratamendu mediko batekin, cirugia batekin, ez? Pentsatzen dugu hori dala, ez? Helburua edo transito bat emoteko hori egin behar dela. Baina inondik inora, ez? Hori azaltzeko gustatzen zait nire semearen argazki bi hauek ekartzea. Hau da, nire semea transitoaren aurretik eta hau transitoaren ostean. Ikusten duzuenez, ez zen itxura aldaketarik egon, izena ere ez du aldatu, gustatzen zaio bere izena, ez du aldatu, genero gramatikala, berari zuzentzerakoan ez genuen aldatu, euskaraz hitz egiten diogulako, ez egon tratamendu medikurik egon, txikia da, txikia zen, orain ja, orain nagusia da. Beraz, ez zen inungo aldaketarik egon, beraz, zerratik esan dezakegu hemen transitu bat egin dela? Edo egon dela. Nork daki? Bueno, nik erantzungo dizuet. Hemen guk neska bat ikusten genuelako. Eta hemen hasi ginen berazen mutila ikusten. Hau da, gure begira dan emon zen aldaketa. Horregatik esaten dugu guk transitua besteok egiten dugula. Nik hemen uste nuen alaba bat nuela eta gaina oso harro bizi nuen. Ah, begira nire alaba paso egiten du estereotipoaz, kriston hortasuna dauka, ez dakiz zer. Eta izan ziteken, errealitate hori existitzen dalako bebai, ez? Genero estereotipoen kontra doazen nortasun horiek, baina ez zen kasua. Ez zen gure kasua eta ala adierazi zidan, gaina esan zidanean ez nauzue ikusten. Ez? Eta azkenean, bueno, ibilbide luze baten ondoren, urte askoren ondoren, hiru urte pasa genituen ulertu gabe, ulertu genuen gure begira aldatu behar genuela mutila zela. Eta hasi ginen mutila, bera zen mutila ikusten, eta bere ardura guztiak desagertu ziren. Eta berak ez zuen ezebez aldatu. Gure begira aldatu zen. Besterik ez. Hau da, transitu bat emoteko gertaiteke izen aldaketa egotea, ala ez. Gertaiteke itxura aldaketa bat egotea, ala ez. Gertaiteke tratamendu medikoak hartzea adina badute eta nahi badute, ala ez. Baina behar beharrezkoa den gauza bakarra da gure begira aldatzea. Eta horrek ere ez berdinduko ditu bi errealitate horiek, ez? Genero portaera ez normatibo horiek eta transexualitatea. Bale, askotan esaten duguten gauza bat izaten da txikiegia dela jakiteko eta bitxia da ze niri seme nagusiekin inork ez zidan gauza bera esan adin berean adierazten zutenean zer ziren. Ez bakarrik dira txikiegiak gure irizpidearen kontra baldin badoa. Bost urteko gela batean mundu guztia klasifikatu du bere burua eta klasifikatu ditu besteak, ez? Oztopoak ez baldin baditugu jarri, holan gertatzen da. Bi eta lau urteren artean gertatzen da autopertzepzioaren deskubrimendu hori, ez? Gertatzen zaiguna da, eta ikusten dugu familien artean, txiki-txikitatik adierazten dutenean ez diegu sinesten txikiegiak direlako. Aurrerago adierazten dutenean ez diegu sinesten pubertaroaren inguruan daudelako, adina da, moda da, ez dakiz zer. Baina 17-18 hortik aurrera adierazten dutenean ere ez diegu sinesten bestela lehenago adieraziko zutelako, ez? Beti topatzen dugu aitzaki bat ez sinesteko, ala esaten digute eurek, ez? Zein da adin egokia orduan adierazteko nor zaren, ez? Bueno, bakoitzak ukiko du bere adina hainbat baldintzapenen arabera. Bueno, hau saltatuko dugu, ze bestela asko luzatzen ari naiz. Nik galdetzen badizuet ze kolorekoa den hau eta danak esaten baduzu urdina eta norbaitek uste badu berdea dela, seguruenik ez du adieraziko. Danak urdina, urdina, ez? Eta ala esaten digute, bueno, gurasoek esaten zidaten neska nintzela esaten nuen ba izango da. Baina baliteke esatea, ez? Esatea, ba, niretzat berdea da, eta berehala esango diegu, ez, hau da urdina, hau da berdea, zelan izango da berdea. Oso zaila da, lau urteko aur bat, bere atxikimendu iriduien kontra joatea, eta ekitea, danak zaudete okertutan izan ezik, ez? Ordan, ez da hain ohikoa, hain txikitatik adieraztea. Hala ere, badaude horrelakoak. Eta hemen Gasteizen bertan, ez? Esan zuena, lau urtekin neska naiz eta ezin banaiz neska izan lau urtekin hil nahi dut, ez? Orduan, hala ere, pata negraz deitzen ditugunak badaude, baina ez dira danak, ez? Eta ze baldintzapen hoiek, zeintzuk dira baldintzapen hoiek, bueno, hau da, nik observazioarekin edo behaketarekin ateratako zera bat, ez? Baina, bueno, lehendabizikoa, identifikazioa, askotan esaten digutelako, ni betidanik jakin dut zeo zer gertatzen zela, baina ez nekien zer.
ez nekielako hau existitzen zenik. Ez? Orduan, txiki-txikitatik azaltzen badiegu, neskak onelakoak dira, mutilak onelakoak dira, oso zaila da eurentzat pentsagarria izatea beste aukerarik. Orduan ezin dute azaldu sentitzen dutena, ez? Beste batzuek esaten didate. Nik uste nuen denak sentitzen zirela horrela. Ez? Ulertu arte zeo zer ezberdina sentitzen nuela, ez? Enekelako hau existitzen zenik. Behira zerreza izango zen, hau azaltzerakoan, esaldi bat gehitzea, esatea. Baina beti ez da horrela, eh? Neska batzuek sakila dute eta mutil batzuek bulba. Horrekin bakarrik, euren errealitatea bada, zabaltzen zaizki aukerak. Eta ez baldin bada, topatuko dute bizitzan zehar. Eta askoz ere normaltasun handiagoz hartuko dute, ez? Bakarrik horrekin. Ze gertatzen zaigu, askotan esaten digutela, behin ikusi nuen bideo bat eta esan nuen, bale, orain ulertzen dut, hori da nire gertatzen zaidana, ez? Claro, berriro ere pornografiarekin bezala. Etortzen da internet betetzera, familiak eta eskolak betetzen ez dugun utxune hori, ez? Eta esaldi batekin konpontzen da. Bigarrena izango litzateke onarpena. Eta onarpena bi zentzutan. Alde batetik, batez ere nagusitxoagoak direnean, zerikusia dauka iritsi zaizkien mezu negatibo guztiekin. Oso barneratuta daukate zeo zer txarra dela. Hori ere homosexualitatearekin ikusi izan dugu, jende homosexual askori entzun diegu esatea, euren burua ukatzen zuen, nien naiz hori, eh? Hemen ere ikusten dugu, esaten zian gazte batek, ni naizena aberrazio bat da. Eh? Ze barneratuta daukaten zeo zer negatiboa dela, orduan, ni ez naiz. Gaur egun sareetan erreferente gehiago dituzte, baina gazte askok esaten ziaten, nik erreferente hauek baino ez nituen, orduan esaten nuen, ba ez, nien naiz hori. Gizonak ez dira inon agertzen, ez? Eta emakume eredua ere, ba, erreferente moduan askori ezitzaien balio, ez? Orduan, onartzea ni hori naizela oso gogorra da. Baina badago onarpenarekin lotuta, beste gauza bat, batez ere haurtzaroan ikusten dena, gazten artean ere, eh? Eta da, en naiz nire gurasoek espero dutena. Ez? Nolabait, atxikimendu irudiei atsegin eman nahi diete aur guztiek. Eta gurasoei esatea, ez naiz, espero duzuen hori, asko kostatzen zaie. Ama batek esaten zian, ez? Batzuetan esaten zian neska zela, beste batzuetan mutila zela, eta zan nion, maitia, zer zara? Eta erantzun zidan, ama, zu zer nahi duzu, ez? Nire antzeko zeo zer gertatu zitzaidan bebai, ez? Bi mutilen ostean, nila, imaginatzen nuen nire alaba, nirekin manifan, martxoaren 8an, eta bapatean, esatea, ba ez, mutila naiz bebai, ba, galdetu nionean, zergatik ez didazu lehenago esan. Erantzun zidan, bestela nintzelako izango sorginen taldekoa, ez? Orduan, bueno, ba, nolabaiteko decepzio hori, edo, emotea gurasoei, edo bomba hori botatzea, ez da erreza eurentzat. Eta hirugarrena izango litzateke kontatzea. Claro, ni badakit, identifikatu dut, onartu dut hori dela, baina kontatu behar dut. Eta ez da erresa, batez ere zenbait testu ingurutan, batzuetan etxean ez dira usartzen eta lagunen artean kontatzen duten erabeak direnean, edo txikiagoa be bai, irakasle batek kontatzen zean 8 urteko aurra, gelan danontzat zan mutila, eta amari esaten zionean bilduta holan, irakaslea ama eta aurra. Epa, gelan esaten dugu mutila dela, ze mutil, neska zarela, bai, ikusten neska da. Berak ez zuen topatzen esparru seguru bat beretzean, beste askotan, ez da onde ikusten, ez? Baina beste askotan kalea da esparru arrauskutsua. Hau, gazte batek eman zidan, bere burua marrastu zuen, mutila dela esan zuenetik, esan zizkioten guztiak joan da apuntatzen. Ke asko, solo eres una tía que se cree que es un tío, tú eres June, no Raúl, maricón, si eres tan hombre, demuéstralo, tú nunca vas a ser un tío, transforme, bla, bla, bla. Ez. Testunguru honetan oso zaila da kontatzea zer zaren. Eta askotan horrek ekartzen du urte askotan zehar eskutatu izatea eta sufrimendu eragiten du eta kontatzen dutenerako ba batzuetan ja depresio batekin daude, ez? Horren aurrean gure eginkizuna zein da, bueno, ba bidelagunak izatea, hau da, esan beste fijatzea neska edo mutila den edo baizik eta zer behar duen ondo egoteko. Eta batzuetan zer behar duen ondo egoteko izango da, ez dakiz ze arropa edo ze hile edo ez dakiz ze eta nahiko. Eta beste batzuetan berak eramango gaitu eta izango da gure begiradaren aldaketa, ez? Orduan, behar horiek, ez dizuet, jarriko hemen bideoklip honetan oso ondo ulertzen da, ze bueno, agertzen da,
ume hau, soineko hau nahi duela, eta ze sufrimendua daukan, eta ez dakigu neska edo mutila den, eta berdin zaigu, oso argi geratzen zaigu, zer behar duen ondo goteko. Eta hori da, gure ipar horratza. Urratzak ematen ditugun heinean, ondo badago, hortik da. Eta hori da, bilatzen duguna, euren zoriontasuna. Horretarako testu inguruak zabaldu behar dizkiegu, ze seguruenik soinekoaren aurrari askotan esan diote mutilek ere soinekoak eramaten dituztela. Eta egia da, baina haien inork ez dio esan sakildu neskak ere badirela. Ez? Orduan, gero eta gehiago zabaldu testu inguruak, errazagoa da norberak topatzea munduan egoteko duen modurik koherentena bere buruarekin. Bigarrena, esparru seguruak sortu. Ez? Azke badira adierazteko diren bezala, guri besterik ez zaigu geratzen urrats bat atzetik joatea, bere ritmoa jarraituz, behar horiek azetuz, agertzen diren heinean. Punto. Hain gauza erresa da, aurrak ez dakize eskatu du. Bueno, ba, joango gara, noski ez da, la play 2, baizik eta behar izan sakonei erantzuna emotea, ez? Ta joatea, horiek azetzen eta ikusten ean nondik eramaten gaituen, ez? Eta begira, hain gauza simplea bihurtzen dugu, ba, arazo bat, ez? Enez luzatuko gehiago, baina gero, gauza asko ez ditudanez ukitu, ba, bizipenen ostean zuentzan da izango da, galderak izateko, eta nahi badozue jorratuko ditugu hemen ditut gauza pilo bat, Inma eta Jokin zuentzan da, gero zuena izango da. Hau da alderik interesgarriena, bizipenak. Eskerrik asko. Bueno, Inma naiz, Anderren amatxoa, baina ez Ander horren amatxoa, beste Ander bat. Une honetan eta hogeita bi urte ditu, baina ja hamar hamabi urtekin, bueno, bera, ba, beak esan duena, ez da, amatxo modernoa garenez, ba, bera bere jaskera zen mutilena, Ilea mutilena, eta ni oso gainera harro, posi, bueno, ze ondo ez ditu jarretzen estereotipoak, eta ba, oso harro gainera. Baina hortik aurrera izan batez ere gorrotatzen mutilak, eta hori oso grafikoa zen. Gorrotatzen zuen aita, baina gorrotatzen zuen. Neri esaten zidan, ama, pero no había en el mundo más hombres que te tuviste que juntar con este. Hola esaten zida, aita aurrea. Gorrotatzen zuen bere osaba, oso gaztea den osaba, gorrotatzen zuen gimnasiako irakaslea, eta zen, mutilekin zerbait zeukala. Bera ere kontuatzen zen, Bo, psikologo, ez dakizer, bera beti gaizki, beti borroketan, beti bueno, ba oso gaizki, batzutan negarretan entzuten genuen gauean, bueno, pasa ziren urteak, eta beti gaizki, beti gaizki, beti gaizki, eta urte batean, 16 urte beteta, ez 15 urte beteta, 2016an, herriko jaiak izan behar ziren, oraingoa gara, eta urrian izan behar ziren jaiak, eta berak izan zidan. Ama, igual ni, baserritarren jantzia, ba, igual prakekin joango naiz, igual, osabari eskatuko dizkiot, prakak eta kandora txuria, zo, bo, itarena daukazu, eta ni, bo, bat, oza, gainera, eske, gure nesken jantzia ez da oso erosen, eta kololo, zo, oso ondo, primera egiten duzu. Eta, bale, bale, eta nik uste bera ja hor, hori, a ber, bai, tentatzen a ber, etxean zer esaten genuen, edo zari zer. Hortik bi astetara, eta, jo, ama, arropa erostera joan gogar, eta, ah, bale, kotingo izan sartu, eta, bueno, gazten zer horretan, ama, eta ara joten baldin bagara, ez que ni igual mutilen arropa nahiago du. Ba, bai, ba, bagoaz. Horren digo goratzen dut bere aurpegia, Osa, gauza, que, zeno, bea, oso zen beste arropa erosten, eta, bueno. Eta hortik bi astetara edo, gau batean, ni lotan nengoen, bat batean lotan zaudela nabaritzen duzu hemen norbaiten nasa hartzen, horrela eta, ama, etorri nire logera zerbait kontatu behar dizu dara. Joan nintzen bere logelara, eta ba, bideo bat, ama, ikusi bideo hau. Eta hasi zen, bideoa. Eta, bueno, gutxi gora bera, zumbatu nuen nondik zi joan. Bortatu nion telefon, eta zen ez, konta idazu, zer gertatzen zezu, baina ez idazu zu. Ba, ni mutila bat nahizela, ama. Uste dut, mutila bat nahizela, nola uste duzu, bai.
Bai, bai, ama, ni mutila bat naiz. Bueno. Eta, bueno, bat negarrez, eta biok, eta orduan esan zidan. Eta orduan, orain zergatik kontatu didazu. Ba, eske, orain arte nik egin dut bidea. Nik, osea, argi daukat, baina orain zuen laguntza behar dut. Orain, zuek jo behar duzue institutora, zuek jo behar duzue ez dakin ora, edo izen aldatxera, edo... Bueno, bera gutxi gara beba zekien dana, eh? Baina... Izan dien, sentitzen dut orain bomba zuei bota dizuet. Orain, zuek lagundu behar didazue. Eta hortik aurrera, bueno, ba, gaur egun dauden oztopoak askoz gutxiagoa dira. En momentu horretan, beak esan dut bezala, nien nuen gogoratzen, baina 2018 arte, zela osasun, osea, gaixotasun mental bat. Eta horrela, ba, ba, izen aldatzeko, gurutxetara joateko, paperetan agertzen zen, hori, ba, trastorno mental bat zeukala. Eta hori, bueno, gogorra da entzutea, eta ikustea, eta erakurtzea. Hortik aurrera, bera beti izan du, orain ni neukan motxila, zuei bota dizuet. Eta, bueno, ba, bidea egin genuen, on nire, ora joan nintzenean, zenarrak ez dira, zer gertatzen zaio. Ba, zezan digutia dela. Eta gure ezera esan ez genuela ulertzen, ez genuela, por fin, badak igutzer gertatzen zaio. Ez que arazoa zen hori, gure arazoa zen orain zer. Herri txiki batean bizi gara, institutuan dago, adolescente bat da, zer gertatuko zaio, zenbat sartuko dira berarekin, nola sartuko diren, hori zen gure kezka. Eta gero, benetan, beste guztia, osea, desagertu zen guzti hori. Trabak izan genituen burokraziarekin, Osakidetzan, nola da, juzgadoan, zerbaitetan, hori. Horretan izan genituen arazo pila. Baina ez dakizue, egun horretatik aurrera, zenbat aldatu zen, bai etxean, bai bera, esateko nik ez dut ezer ikasiko, nire aita nekazaria da, eta nekazaria izateko aitak ez dauka ikasketarik, ba nik ez dut ezer ikasiko, traktor bat behidatzeko, ez dut ezer behar. Ez zuen ez da batxilergoa egin nahi, nahiz eta nota oso onak atera, ba, bueno, ba, segin, ba, batean hasi zen, jo, igual, batxilergoa egingo dut, bale, ba, egin. Baina selektibitatea ez, nik unibertsitatearen nahiz joango, zaitez joan, berdin da, oza, ez dut joan behar zara. Hori, bueno, ba, igual, unibertsitatea, bueno, igual selektibitatea egingo dut, a ber, kristo nota. Eta orain, hasi zen filosofia, psikologia, osea, egin nahi zuen nekazaritza, igual aurkaute nekazaritza eskolan sartu, eta batean filosofia, psikologia, bueno, ezen du, bueno, ba, zerbait igual bera, ba, sartu zen psikologian, eta gaur egun neurozientziak egiten ari da, eta doktoretza bat egingo du datorren ikasturtea. Osea, ikusten duzue, zer zenbat aldatzen da, beak esan duena, pertsona bat ondo egotea, eta hori da zuen helburua, gure helburua, gurasoena, irakasleena, familiena, hori da. Osea, bere atxetik egotea, bide lagun izatea, eta beti egon, horratzean, entzuten, ulertzen, eta akompainatzen. Eske hori da bidea. Eta primeran daudenean, primeran gaude, denok, bere inguruko guztia. Egia da, kuadrilan ere, hori ez du kontatu, bere izena, ba, ja, berak joan zen poliki-poliki, ba, orain maize gabinete zoologikoa hemen Gasteizkoa asko lagundu zigun, momentu horretan, zigun, bueno, ba, orain ez dakizero, orain pertsona, konfidentzako pertsona bati kontatu behar diozu. Gero ez dakizer, bueno, orain zen geratzen zuzu, ba, nire arreba, bueno, ba, ber, arrebari, venga, urrengoan, a ber, arrebari kontatu diozu, no? Osa, joan ginen, pausos, eta hori, eta ja momentu batean, zelo, bueno, ba, kuadrilan esango dut, ja gero institutuan esateko. Eta kuadrilan, ba, joan zen, kontatu zieten, eta deno geratu ziren, bera pentsatu zo, jo, eske, ikusi zuten normala, eske normala zen, normala zen. Eta zer, eta izena aldatu behar duzu, ezta? Eta kuadrilla ez duzu aldatuko, ezta? Ezta, ez, zergatik aldatu behar duzu. Aiz, igual armutilekin joango zara, ez. Eta izena,
Baztaki gurasoi engaldetu diet, ze nik uste dut izenarena ba, gurasoen gauza bat izan behar zela, eta galdetu diet esan didate Iker edo Ander. Eta egin zuten botazio bat. Eta zuzuten, ez que tinen maskara de Ander. Eta hortik aurrera, Ander da. Osa, zan edo. Ondo atera zaio, dana. Baina bera batzutan itzaldietan, hori esaten du, neri gertatu zaidana, edo nik eman dudan bidea, ez da askotan gertatzen dena. Nire adinetan gertatzen danean hau, ba batzuk oso oso gaizki, beraiekin sartzen dira, oso gaizki pasatzen duten, adolescenten edo hor, nera bizarroan dauden horien artean beak esan duena, danak izan nahi dugu normal, danoi gustatu behar zaigu gauza bera, deno jantzi behar dugu modu berean, eta oso gogorra izaten dira transito edo horiek, bai? Eta, bueno, baina, bueno, gure kasuan oso ondo joan ze. Bueno, ondo. Negar mila pila eta hori egin ditugu etxean, onerako eta txarrerako, baina, bueno, emaitza oso ona. Bale? Bueno, nire kasuan edo gure kasuan ez dain nondik hasi. Bueno, gure alaba nerea du izena, berak 3 urte zituela guk adoptatu egin genuen. Gu gara guraso adoptiboak eta bera da gure. Vale. Bueno, 3 urte zituela adoptatu genuen, gu gara guraso adoptiboak eta bera da gure alaba. Bera bizi zen egoitzara joan ginen ezagutzera, deitu zigutenean hemendik diputaziotik, esan ez ba gure perfilari zegokion ume bat zegoela, guk lehendik eskaera gina, eskaera ez, geure kandidatura edo aurkeztuta geneukan eta deitu ziguten. Eta esan ziguten, ba, 3 urteko mutiko bat zegoela, ba, gure profilarekin bat zetorrena, eta ea nahi genuen adoptatu, esan genuen noski, nahi dugula adoptatu. Eta orduan ezagutzera joan ginen, bera bizi zen etxera, harrera etxe batean bizi zen. 3 urte eta erdi zituen, eta bueno, ba, egon gelan bildu ginen etxeko arduradunarekin, eta ba, segituen etorriko zen mutiltxoa, eta bai, ba, segituen etorri, deitu zioten, eta etorri zen. Eta atea zabaldu bezain laster, sartu zen ume jostailuzko kotxetxo batekin, eta barruan panpin bat zeukala. Eta barruan kotxetxoan ez egita zegoen panpina zen neska zen. Hori, gauza horiek gero ikusi ditugu argitasunarekin, ez? Gara, hor momentu hartan, ba, niri berdin zitzaidan, ba, panpinakin bazetorren edo baloiarekin. Ni, bueno, ez ginean hain mitxiak ere, Eta ez zitzaidan ezer arraroa iruditu, ba, ume bat, beste ume askorekin bizizena, neska eta mutilekin, ba, panpin batekin etortzea. Normala iruditzen zitzaidan. Bueno, hori, kontatzeko pixka bat atzera begira egindako irakurketa, ezta? Klar, hemen bi gauzak hemen sartzen dira kasu honetan, da adopzioa batetik eta bestetik transsexualitatea, da bi gauzak harreman handia daukate, ezta? Ze, badakizue, adoptatuak diren umeek prozesu gogor bat egin behar dutela, ezta? Eta loturak landu behar dute asko familiarekin, eta guztiok elkarrekin, ezta? Ez dut esan haien lana dela, baizik eta gurasoen lana da batez ere, ezta? Berarekin egokitzeko eta familia osatzeko, eta noski, lehenengo urteetan horretan zentratu ginen. Ahalik eta ongien egiten bide hori. Benetan, bera sentitzeko gure kasu hartan, seme bezala. Eta, bueno, hortan zentratu ginen. Bitarte horretan, noski guk,
esan dizuet anedota bat, baina hori bezala, ba, beti, aurkitzen zuen aitzaki bat, ba, ez dakit, ba, ondoan jertzea baldin bat zaukan, ba, jertzea gona bezala jartzeko, edo beloa bezala jartzeko buru gainean, edo ez dakit zafaganean dauzkagun manta txiki horie goxo-goxo egoteko, hartu eta gona egiteko, edo berdin, edo... Gauza horiek ikusten genituen, ezta? Bueno, badauka aiton bat meritu handia daukana, ze onartu du bere prozesu guztia eta hori, baina oso kontserbadorea zen, oso familia kontserbadore batekoa, kristauak, baina de toda la vida, habitakoak, eta gauzak zuzenek izan behar direnak, eta hori, eta beti esaten zion, no, pero tu no tienes que jugar con las muñecas, porque tu eres chico. Eta berari horrek mina hundi egiten zion, baina aitona zen, orduan nola esan ezer, ezta? Bueno, eta hori ikusten genuen. Egun batean, ja gurekin zeramatzan, baina hiru lau urte, eta bueno, uste, ja harremana nahiko sendotua zegoen, adozioarena, eta egun batean, bueno, da, ni ezagutzen ninduen zazpi urteko ume batek, ikusita nire semearekin izango dut, ze orduan nik seme bezala ikusten nuen, egun hartan negua zen eta bufanda zeukan, eta bufanda hori jarri zuen hemen bilduta horrela, ez da? Horrela eta atzera, ile luzea baliz bezala. Guk beti ile motzarekin egitzen genuen gomea, motila zelako gure ustez. Eta bufanda hori zaukan buruan, eta ume horrek ni ezagutzen ninduan, baina ez nire semea, barkatu semea zategatik, eta esan zidan niri. Él se pone eso en la cabeza porque quiere ser chica. Nire alabak orduan 9-10 urte zauzkan, eta ume horrek 7. Eta esan zuen, y se pone eso en la cabeza porque quiere ser chica. Eta nik eratu nintzen, ostras, nik gauzak ikusten dizkiot, baina ez hain besteraino. Ez du, osea... Eta geratu nintzen horrela, eta nire begiratu nion, eta berare geratu zen horrela, ez da, tak. Eta, digo, aizu, egia da neska horrek esan duena, edo egiten dituzu gauza hauek neskaz jolastea gustatzen zaizulako. Ni nahi nuen, berak erantzun hau ematea, ez da? Bai, jolastea gustatzen zait. Eta berak ere bazekien hori zela ni nahi nuen erantzuna. Ez dira tontoak, umeak dira, baina ez dira tontoak. Eta esan zuen, bai, aita, ezke gustatzen zait jolastea. Eta ni lasai-lasai geratu nintzen, zaro, nik ez nuen nahi bera neska izatea. Bueno, momentu hortan amari entregatu nion, ze amak eraman behar zuen eskolara, eta bar, eta baina horrela minutu erdian esan nion amari behira gertatu da. Sartu zidan biako txeran, eta nila zaioan nintzen, ze ja esan zidan, mutila zela, eta orduan, bueno, nila zaiz, eta kala, nioan nintzen, eta gero amak, handik ordu, betera bihortura deitzen dit lanera, lanean nengoen, eta esaten dit, aizu, begira ze gertatu den. Zuk aipatu didazunarekin, kotxean sartu garenean, nik galetu diot berriro, eta galderarekin batera erakutsi diot telefonoan aukan argazki bat, irudi bat, ez argazkiar, irudi bat, eta da, hor agertu dena, bideoaren hasieran zeudela lau neska mutil. Bi mutil bat aluarekin, bestea zakilarekin, eta neska, argazki hori erakutsi zion. A ber, zu lau hauetan zein zara? Eta segituen esan zuen, hau. Eta zen, zakila duen neska. Eta orduan, deitu zidan emazteak, momentu horretan bertan, eta izu begira gertatu zait, eta hau, eta ez da posible, eta hau, egin behar dugu zerbait, eta jo, ba, niri beste esan dit, niri esan dit, nik, berari, ezta? Jo, ba, niri esan dit, bakari jolaste gustatzen zaiola horretan, ja, baina niri esan dit bestea, amak, ezta? Eta egin behar dugu zerbait, eta berak hartu zuen ausardiaren rola, eta nire nintzen bestea, ezta? Ausartatzen, koldarra esaten, ez da, nintzen koldarra, eta ama da ausartago, ez da, eta ikusi zuen argi gauza.
eta esan zidan, bueno, badituko dut, badakit badagoela krizaliz edo ez del karte bat, eta bilatuko dut, eta zizien interneten bilatzen, momentu horretan, egun horretan, hori astelen bat zen. Eta topatu zuen Zaragozako emakume bat, zela Espainiako krizalizeko arduraduna. Tarke esan zion, mira, en Euskadi tenemos una ordezkaritza badaukagu, eta hitz egin zazu pertsona honekin, eta eman zion beharen telefonoa. Eta orduan berak, venga, deitu zuen, egun horretan bertan, esaten dizuet, aztelen horretan, deitu zuen eta beharekin hitz egin zuen. Hor, ja, bueno, beharekin, beharek ikusi duzue, azalpena dola ematen dituen, eta argitasun handia eman zion nire emazteari, bera zen beharekin hitz egin zuena. Deitzen dit berriro lanera, haizu begira, hau eta hitz egin dugu, eta gainera, bea honek Bilbon dago, eta esan dit, hileko lehenengo asteartero horrelako familiak biltzen direla han Bilbon. Eta gertatu zen hileko lehenengo astelenean. Horri zen urrengo eguna. Zergatik ez gara joaten ara esan zidan. Joder, lana, eta ez da, eta bestea, eta Bilboraino, eta ez da gizer. Ni beti koldarrarena, ez da? Eta, baina, bueno, joango gara. Joango gara, bale, joango gara. Arratsaldean umearen bila joan ginen eskolara, eta kotxearekin joan ginen, ez dakitek buralditza, ez, Bilbora gindua zelako, klaro. Bilbora gindua zen, orduan kotxearekin joan ginen bere bila, norbaitekin adostu genuen, eramango genuela, lagunen baten etxera edo hori, gu bitartean Bilbora joateko, eta kotxean sartu ginen hirurok. Eta, klaro, umea zegoen atzean, oraindik txikia, eta aurkitxoarekin, eta hori, eta ama hemen jarri zen, eta esan nion, haizu, esan dit amak hau, eta hau. Karo, era zegoen horrela, ez da, a ber, aitak ze esango du horrelako horik ez, edo alako zerbait ez da. Eta esan nion, begira, ba, joango gara Bilbora, eta hau nola den ikustera, eta zu maitatzea da guretzat helbururik nagusiena esan genion. Eta ikusi zuenen ez nuela epaitu edo ez nuela ezetzik esan, nik ez dut ikusi bizitzan beste alako irribarre bat. Zalako, ozea, zoriontasun irribarre bat bota zuen, oso zorion txuzen dituzen momentu horretan, ze amarena ikusi zuen, baina nirea ez zuen espero, ez da? Eta, ba, izan genio, ba, begira, hemen zure zoriona da guretzat garrantzitsuena. Eta, gure zeme, nik orduan zeme esaten nien horrendik, gure zeme baldin bazara da maite zaitugulako. Eta joan ginen Bilbora, bilera horretara urrengo gunean. Eta nik usi genituen familia normalak, nik lehen garai batean, pentsatzen dituen gauza buk zirela pertsona arraroenak. Baina ikusi non jende normala, gertatu zaiona gauza bera. Eta maitasunez, ari direna, euren aurre iritziak kendu, eta apostu egin euren zeme alaben gandik. Eta nik esan hau da bidea. Osea, errepresioa eta askatasunaren artean, nire alabarentza nahi dut askatasuna. Edo errepresioa eta tristeziaren artean, nik, barkatu, errepresioa eta zorionaren artean, nik zoriona nahi dut. Eta ez tristezia. Eta hau bide gogorra baldin bada ere, onartu behar dugu. Errazagoa zen, berak esatea, gustatzen zait jolastea eta listo, eta ez da ze gertatzen. Eta bizitza askoz errazagoa izango zen berarentzat. Baina errepresioan biziko zen, eta askatasunean etzen biziko, eta zorionean ere ez. Errepikatu berria zeukan bigarren maila lehen hezkuntzan. Diagnostikoak egin zizkioten berritzegunean, eta zeukan koefiziente intelektual 70. Iaia bordean, diskalkulia, ez da gizan magautza. Eta horren kontatzen nien imari eta behari. Institutuan dago bigarren urtean, bere gelan, orain didauka matematika 5. mailakoa atzeratua, baina bere gelan iruk gainditu dute fizika orain lehenengo ebaluazioan eta bera da bat. Fizika. Eta igaz, bueno, eskuntzan ez zaudeten entzat,
adaptazio kurrikularrak egiten dira atzerapen handia dukaten umeentzat. Orduan hainbeste ikasi beharrean ba horrela ikasten dut, ezta? Eta horrelakoak zeuzkan, ez dakit, bi kaiz gaitan edo irutan, zeuzkan suspendituta bosgarren eta zeigarren mailako ia ikasgai guztiak. Ba, iaz, institutuan lehenengo mailan, gainitu zituan bosgarren eta zeigarren mailako matematika izan ezik beste guztiak, eta lehenengo mailako guztiak matematika izan ezik. Lehenengo mailan, eta orain bide bereti doa. Ze gainditu ditu, denak eta bihar daka, suspenditu duen bakarraren rekuperazioa bihar dauka, eta hor dago ikasite ikasi etxean. Bueno, egia da, hor jarri duzunean irudi hori ume batek egindakoa eta esan dizkioten esaldiak, egia da hori guztia. Iruditzen zitzaidan nire alabaren azela. Ze gauza hori berak gertatu zaizkio. Eta izan dugu sorte handia, bai eskolan eta bai institutuan. Ze lehenengo gunetik, bueno, transitua, zuk esan duzu ustek izan bademora, pausos pauso. Keba, aste artean, egon ginen Bilbon, aste azkenean joan ginen arropa erostera, primarrera, hemen, bulebarrean, utzigen nuen aurreti joaten, oraindik ez zauzkan hamar urte, eta esan zuen, soñeko hau nahi dut, eta beste hau nahi dut, eta hau nahi dut, eta hau nahi dut. Ez zaukan neska arroparik, baina neska baldin bazen, baina neska bezala jantzi nahi zuen. Joan ginen urrengo urte, egunean, primarke, aste azkena. Oste egunean joan ginen eskolara, eta esan genien, aizue, hau gertatzen da, eta neska zetorri nahi du. Eta ezin du itxin gehiago. Ja, ikusi zuen gure onarpena, liberatuta sentitu zen, baina, klaro, falta zen eskola. Eskolan oso harrera ona izan zuen, segituen, bueno, babes guztia eman zioten eskolan, irakaslea lehenengo, beregelako irakaslea izan zen txapo, eta gero zuzendaritza taldea, irakasle guztiak, egin zen formazioa, eta, klaro, guk behari deitu genian berriro, haizu, gure alabak, ja nahi du horrela joatea jantzea, jantzita, baina eskolan esaten digute itxoiteko pizka bat, egin behar dira formakuntzak, ez dakizert, amakizert, eta esan zikun berak, ez, bera joan nahi baldin badu horrela, joan da dila horrela, neskaz jantzita edo, den bezala. Eta, ez dakit ostiralean edo astelenean, bueno, ja, eskolari egun bat eman genion, eta esan genion, astelenean eskaz dator. Eta irakasleak, super jator, gelako ume guztia bildu zituen, eta esan ziren, begira, orain arte mutil bezala ikusi duzue, baina, bueno, ez da mutila, neska da. Eta jazta, problema resuelto. Egia da, marrazki horretan agertzen diren gauza horiek, egia dira, joan den astean, eskolara deitu behar izan genuen, idatzi behar izan genuen, orientatzaileari esan ez, ba, institutuko bimutilek kalean ikusten duten bakoitzen, esaten diotela, tu no te llamas así, te llamas de la otra manera, tu eres, orain erabiltzen dute hitz bat, trapito, ditzen diote. Tu eres un trapito, que es una chica con pito. Eta horrelako esaldiak, ez da? Eta orduan institutura idatzi genuen, eta orientatzaileak erantzun zidan. Oraintxe moztuko dut. Hori bakarrik esan zidan. Eguardian etorri zen, ja, pozik. Bai, orientatzailea deitu dit, galetu dit nola izan diren gauzak, hitz egin du umeekin, eta barkamen askatu didate. Punto, zakabo. Osa, eskolan, super ondo portatu dira beti. Baina egia da horrelako gauzak egon direla. Beste batzuk gertatu dira, institutuan ez dauden umeekin, baina sortea izan dugu, ze behin esan zigun, begira, oraintxe etxera sartzen, hor zegoen mutil horrek alakoak esan dizkit. Hurbildu ginen, bere gana, ze nerabe bat zen, ja nahiko mutil da hondia, eta esan genia, mira, nos gustaría que nos ayudes. No, yo no he sido, han sido mis amigos y tal. Bueno, como vemos que tú pareces una persona muy responsable, nos gustaría que hables con tus amigos y les digas que les respeten. Que además, todas las religiones, motico musulmanas, todas las religiones, el Islam incluido, pide a los creyentes que respetemos al prójimo, ¿sí o no? Sí. Bukatu zen problema horrekin. Horrela beste kasu bat egon zen berdintxu, urbildu nintzen, eserin nintzen aiekin, eserleku batean zeuden. Hitz egin duen horrela, lasai, eta ulertzen dute. Homek ulertzen dute. Eta gainera,
aldatzen dute jarrera hori eta bukatzen dira problemak. Bueno, hori da gure esperientzia. Ez, nahi baduzu egon, hemen egon, eserita, ez dakit entzuten da, urtsi, bai, ez dakit, on, eman dut, bai. Bueno, orain zuen txanda da, galdetu, gauza asko geratu dira saldu barik eta seguru zalantzak dituzuela hor entzundakoen inguruan eta animatu galdetzera. Ei, ez dut asmatzen honek. Bai, hor. Bueno, galdera izan barik ni bigarren hezkuntzako irakaslea naz eta orain gai hau landu nahi dut ikasleekin. 16 urte dauzkat eta jakin nahiko nuke ea materialik badaukazuen egon naiz begira zuen webunean eta gauza asko oso erabilgarria dira. Hala ere, badaukat talde bat 26 ikaslerekin eta batzutan oso zaila izaten da batez ere mutileskoekin, ze gai honekin, ez, badaukate eta beraien maskulinitatea, eta bueno, horregoten dira. Eta gustatuko litzaidake, ba, zuen eskutik materialen bat, ba, gaurrez aurkeztu zuen PowerPointa bezala, ba, igual zerbait nerabentzat bideratuta edo. Ba, begira. Bueno, eskerrik asko, animatzea. Zuei. Materialen aldetik, guk... Justo institutetatik askotan eskatzen ziguten, eta orduan, gu beti funtzionatzen dugu lan, ez? Sartu da familia bat, aita ez daki zer dela, ama ez daki, bueno, ba, ama bat, psikopedagoga da, eta irakaslea, eta aditua, justo unitate didaktikoa garatzen, eta esan zuen, benga ba, egingo dut. Hasi zen unitate didaktiko bat garatzen, bigarren hezkuntzarako, eta konturatu zen, ez zegoela materialik, oinarritzeko, ez, eta gero unitate didaktikoa garatzeko. Orduan lehendabizi egin genituen material horiek. Orduan iaz egin genituen 5 minutuko 5 bideotxo, ez? Ikusiko zenituen Aitziber Garmendiarekin, Kepa Errasti eta nahiko umore puntuan gaztelaniaz eta euskeraz. Orain garatzen ari da bideo hoietan oinarrituta, ba unitate didaktikoak eta amaitzen duenean, lanak eta familia guztien dioten tartean, eskeiko ditugu. Bitartean, bueno, ba, ikus daitezke. Bigarren hezkuntzan ze beste gauzak egin daitezke. Alde batetik, transit, kontatzen digutenaren arabera, instituto batzuetan adibidez, transitos liburu hartu dute, transitos liburua da, 24, 25 familiek, idatzitako kontakizunak biltzen duen liburu bat, ez, lehenengo pertsonan kontatuta gehienak amak dira, aitaren bat, ere oso kontakizun bakoitza oso motza da. Honelakoa bezala, baina hiru orritan edo, orduan bakoitzak irakur dezala bat, eta gero amankomunean jarri, ez, orduan adinaren arabera daude kronologikoki ordenatuta transituak txikienetatik nagusienera, eta gero ba, amankomunean jarri ze ikusi dugu, ze zaugarri ba zure historian zelan izan da, eta holan landu daiteke. Beste batzuetan landu izan dute adibidez, hemen iaz ez duela bi urte, Ruben mutiltrans bat aurdun geratu zan, eta aurra, bueno, ja hiru urte, igual, aurra eukizuez, ez? Orduan, albistea landuko dugu, gizonak aurdun gera daitezke, ez? Horrelako gauzak. Eta batzuetan, gure helburua da, alako, zuk esaten zuen mutil gazte eredu horiek, konbentzitzea, ez? Baina orain oso modan dago matxistaren egitea, homofoboa zarela esatea, bueno, orain, bastagin nola bait, arrotu dira horrekin. Eta nire gustatzen zait pentsatzea postureo bat dela, ez? Baina benetan esaten duguna, nahiz eta momentuan eurek esan, bua, ke asko, blabla, geratzen zaiela. Hau da, ez da direla, ke matxista son ja, sino ke matxista son todavía. Eta nahi beharrean, ez, konbentzitu, komentatzearekin bakarrik iristen zaiela, eta momenturen batean heldutasuna iritsiko zaie eta ulertuko dute, ez. Orduan batzuetan jartzen gara zutan, baina, bueno, hor dago mezua, ez. Orduan, bueno, gero badaude dokumentalak, badaude pelikulak, eta gero beste gauza bat egin izan dugu orain dela gutxira arte, baina zailtasun handia suposatzen dugu, eta da, gazteak joaten direla institutora euren bizipena kontatzera, lehenengo pertsona, ez. Azken finean, ni joatea txapa bat botatzera, edo euren iaia adin bereko gazte bat kontatzera, ze gertatu zaion berari, ba, ez dakazer ikusirik. Ba, zer gertatzen zaigu, ba, gero eta gehiago eskatzen digutela, gazte gutxi daude prest,
horrela, ez, azaltzeko hainbeste jenderen artean, eta gainea klasea galdu behar dut, ez dakize, bueno, erabaki dugu ja ezin dugula gehiago eskaini hori, ez, baina Ander joaten zen euren artean. Eta orduan, bueno, oso bakarrik egiten dute, ba, euren institutoko irakaslea ezaguna dala, ez dakize, ba, arek eskatuta, holan. Baina hori oso erabilgarria da, batez ere norbait daukasunean gelan, oso galduta dagoela, horrela sentitzen dela, eta ez dakiela nora jo ikusten duenean, ostras, hau posiblea da, existitzen da nire zalako norbait. Hori erabilgarria izaten da, orduan. Nez eta igual gure bitartez une honetan ezin kudeatu ezagutzen badozue norbait, ezai osoea prest dagoen institutora joateko bere bizipena kontatzera. Hori beti izaten da eurentzat oso interesgarria. Hori txikiekin egiten denean, ez daka espero dugu en efektu, gogoratzen dut, Anderrek kontatu zigula joan zela, ustut, bosgarren mailan eleatzen, eta kontatu zuen dena, ez dakize, eta amaitu zena, eta galderarik badok ezue, ze futbol taldekoa zara, ez dakize, osea, adinoiekin ez dakatean beste, ez? Eta, bueno, errezagoa da besterik gabe aipatzea gelan, baina. Ni bosgarren eta zeigarren mailako tudure izaten naiz, normalean. Irakaslea gara, bio, kasualitatez. Bai. Eta ni bosgarren eta zeigarren mailan, bueno, iaz, eta nahi dela bi urte aprobetsatu genituen bos minutuko bideotxo horiek, eta benetan, ja, bosgarren eta zeigarren mailan oso ondulertzen dute, eta galdera pila, eta bestela, ba, ni batzutan ikastoran tokatu zait, ba, laugarren mailako edo bosgarren mailako azaltzea, eta jartzen diet, zujarri ez duzuna, Etxiber Garmendiarena. Ah, bai. Nola da... No, goranerena. Goranerena, eta benetan, osea, ulertzen dute, perfecto. Dagoen. Eta azten dira, nola sentitzen da goranen, nola sentitzen da bere laguna, nola... emozioetatik, igual, hobeto hor zer de transsexualitatea, edo lantzen ari zara transsexualitatea, ez dauka zentzurik. Baina horrekin, bideo horrekin, bueno, una pasada. Bai. Beste galderarik? Ah, eta parkatu jo moztuko izut. Astu zait beste bat, Pol Galofrerena, hemen ere ez dago, eta igual Pol Galofrerena ez dakagu web horrian, baina topatu alduzu YouTuben jarrita este txiko sufrio el machismo en sus carnes jartzen du. Eta Pol Galofrek kontatzen du, bueno, bere transitoa ez dakizer, baina zelan gero bera munduan ja mutil bezala kokatu zenean, 18 urtez neska bezala egonta gero, zelan erabaki behar zuen nolabait ze mutil mota izango zen, ez? Bera jasota gero mutilen gandik, ba, ez? Eta matxismo alantzeko polita dabe bai, ez? Eta berak esaten du, ez daula maskulinitate eredu bat, baizik eta, bueno, bakoitzak topatu behar duela berea, polita da horretarako bai, barkatu Jon. Bai, lasai, ez, Eleno, bueno, momentu baten hitz egin dugu, ez? Transsexualitatearen kontrako feministei buruz, o bai. Zer dagoen horren atzean, zer egin duten, asko dire, gutxi dire, o zer dagoen... Horren atzean. Jakingo bagenu, zer dagoen horren atzean, eske benetan, inoiz ez genuen, esaten zigutenean duela urte batzuk, Inglaterran, kriston indarra zeukatela, eta ez dakizer, guk esaten genuen, bueno, baina ona ez dira iritsiko. Egia da, orokorrean, Euskal Herriko mugimendu feminista oso urrun dagoela jarrera hoietatik, baina adibidez Nafarroan nahiko indartzu dabil, eta ez dakigu ze motivazio dagoen, baina badakigu gauza bat, eta da, gai honen inguruan, jakintza gutxi dagoen heinean oso erreza dela gezurrak zabaltzea. Eta eragin handia izaten ari dela. Transituak arazo gabe izandako pertsonek orain bulina jasotzen ari dutela, indarkeria igo dela, inkluso fizikoa, ez? Askoz ere arazo gehiago ditugula orain, itzaldiak egiterakoan askoz ere junde gutxiagok nahi du agertu, arazo larria izaten ari da. Eragina dauka, pertsona errealen bizitza errealetan, eta sufrimendua areagotzen ari da. Zabaltzen dalako mezu hori, eta klasuk ez dakizu ezebez, transexualitatearen inguruan sinesten duzu. Ez, gezurro horiek sinesten dituzu, eta orduan, ba, jende askok erabakitzen du, ba, ez laguntzea.
ez, enguruan. Irakaslea, gurasoak, gazteen artean, etxean entzuten dute, aurrek bebai, eta jarrera aldaketan, gizarte mailan jarrera aldaketa igerri dugu azken hiru urtetan, eta oso kezkatuta gaude, ze, claro. Gezurrak zabaltzen dituzte, ¿qué más quiere la extrema derecha? Que tienen todas las puertas abiertas, ¿eh? Lehengo gunean, itzaldi bat antolatu genuen Iruñan, Marina Saenzekin, dala zuzenbide katedratiko bat, emakume transak, eta berak kontatzen zuen, saiatu zela El Paisen artikulu bat argitaratzen, eta ezinezkoa izan zitzaiola, eta bitartean jartzen zituen, ¿es? Ereduak zenbat albiste gezur hutsak argitaratzen diren kontra. Oso oso zaila daukagu, kontra egitea, ze claro. Eta ikusten duzu zelan dauden estatu batuetan. Osea, eskuina iritsi den herri guztietan, lehendabiziko neurriak dira transexualitatearen ingurukoak, ¿es? Kontra. Baina, fijatzen baldin bagara, hori sartzeko bidea da, errezena. Gero, homosexualen kontra, gero emakumeen kontra. Ezkara konturatzen, baina sartzeko bidea da, errezena da, ez jakintasuna dagoelako, baina ez dira hor geratzen. Eta ahal izan dutenean, ikusi dugu, ez, beste herri batzuetan, jarraitu dute aurrera. Orduan, hor kontu handiz egon behar dugu, ze eskubide horiek galdu izan dira herri askotan. Ez? Eta azkenean giza eskubidei buruz ari gara, pertsona guztiek eukitea eskubide berdinak. Eta arazo pilo. Eta ondo lego, que arazo hauek eskuinaldetik etorriko balira. Baina problema da, eskerretik datozela. Ez dugu lertzen egia esan. Gainera, ez toka zentzurik, ze esaten dituzten gauzak, ez dira egia, eta dituzten beldurrak, eske lehenago ere gertatu izan dira, adibidez, sartuko dira komun, emakume transak betidanik sartu dira emakumeen komunetara, inork ez dugu nanagiria eskatzen komunen atean. Edo egingo direla emakume gartzelatik ateratzeko, edo pena txikiagoak izateko. Eta hori bermatuta dago legez ezinezkoa dela, eta horrelako gauzak, ez? Eta ez dakigu, seguruenik dira esjakintasunean oinarritutako beldurrak. Baina, bueno, ez dakit. Adibidez esaten zituzten estatuko legiaren inguruko gezurpillo, osasun arloa adibidez estatuko legean ez da ukitzen, hori eskuduntza dakagu autonomi mailan. Bai Nafarroan, bai Euskadin hori araututa dago lege propioen arabera, Euskadikoa 2012-tik. Nafarrokoa lehen 2009-koa, gero 2017-koa hori araututa dago, ez da ukitu, ez da zer aldatu, estatuko legea ez da horretan sartzen, eskuduntzak dira. Orduan, inkluso estatuko legeak arautzen duen gauza bakarrenetako erikoa dela erregistroan datuak aldatzea, guretzako kaltegarria izan da. Zama bi urtetik aurrera murriztu digu aukera. Guk lortzen genuen 4-5 urtekin hainbat epaitegitan sexu aipamena eta izen aldatzea. Justo Gasteizen? Ez. Epaileen esku geratzen zenez, bereziki izan ditugu eta izaten ari gara oraindik ere Gasteizen arazoak. Baina, klaro, hor. Bueno, guk hemen lortu. Bai, txuek, bai. Zuek lortu zuera indela bat. Guk ez dugu itzein hemengo erregistroaren kontra, ze guri eman diguti. Baina mala urte beteta gero. Klaro. Hamabi urterekin eskatu genuen eta inolaz ere ez. Orain legea, otzailean aterazen legearekin, justo koinzidentzia hamala urte bete ditu eta eman diguti. Ba bai, hor ere badago pentsamendu magiko bat, ez? Nola bai, nik aldatzen badizut karneta, zubi urtuko zara zehozer. Bueno, Lucia da, ber karnetan Luken jartzen badu ere, edo M, edo F, hori bai. Ez badiozu jartzen bera dana, ba, salpenak eman beharko ditu, arazoak izan ditzake, baina paper batean aldatzea zehozer, ez du aldatzen pertsona dena. Orduan hor ere, ez dugu lertzen, zergaitik jartzen dizkibuten hainbeste zailtasun eurek egindakoan kasartze bat zuzentzeko. Zer registroan erregistratu behar duzu errealitatean dagoena, eta errealitatean dagoena da Lucia neska bat dela. Bueno, hainbat borroka ditu, eta hor ibili beharrean eraikitzen ikusten dugu ibili behar dugula gezurrak desmontatzen, eta energia asko eramaten digu. Eta babesten, eta ez dakizer, eta badakizu zer gertatzen den?
gurasoak garenean, guk ez dugu nahi, gure semea edo alaba egoera horretan egotea. Ez dugu nahi, hori da gutxien nahi duguna, beldurrak, bueno, ez dugu nahi. Orduan, baldin badator norbait esatera, hori gezur bat dela, moda bat dela, gehienei pasa, nos agarramos a lo que sea. Eta ikusten ari gara, ba, zailtasun handiak sortzen dizki. Gero, bukatzen dute gure elkartean, baina batzuk lehenago handi pasatu dute, eta sufrimendua luzatu dute. Ikusi arte, aurra zegoela ondo. Orduan, horrek eragozpen handia suposatzen du, bai. ¿Qué más quieres tú que alguien te diga que se le va a pasar, que esto no es real, que no sé qué? Inork ez dugu nahi, elkarte honetan egotea inork ez du nahi. Eta modak direla, eta hori, ozera, ez dagoa zentzurik horrek, ez da moda kontua. Gu ez dago inor, elkartean bere umearen sexua beste modu baten ikusi nahiko lukeena, ez dago inor. Baina, bueno, hori entzun izan dugu homosexualitatearekin ere, ez, bere garaian, ez, que ara todos son gays, no sé qué, antes no había gays, y ara todos son gays, antes no había violencia machista, y ahora, de repente, bueno, nada nuevo bajo el sol. Bai. Sí, sí. Sí, tranquila. Manejo mejor. Bueno, estoy estudiando sexología y sí que me ha quedado muy claro, porque estoy justo dando esto, que es súper importante desideologizar el debate aportando la ciencia, ¿no? La ciencia que a través de la sexología evolutiva explica el porqué de las identidades cis o de las identidades trans. Entonces me parece súper importante porque también nos comentan como que no hay mucho trabajo en favor, ¿no? En decir esto es ciencia, esto pasa, hay unos niveles de sexuación, tal, tal. Y igual que está haciendo ahora en la Comunidad de Madrid, está haciendo Ayuso intentando quitar algunos derechos adquiridos con la ley trans, pues me parece súper importante que tanto vosotros como a nivel de la sexología, pues que se incida, que se trabaje y que se fomente el estudios, publicaciones. O sea, dar visibilidad a esta realidad, que hacéis un trabajo muy guay, pero que es que hay que trabajar más, hay que publicar más, hay que conozcan. Ahí tenemos varios problemas. Bueno, no he querido profundizar porque al final hay poco tiempo, pero claro, la sexología ya, Gregorio Marañón ya hablaba de la intersexualidad universal hace 100 años. O sea, que hace 100 años sabemos que todos y todas tenemos características más masculinas, más femeninas en diferentes proporciones, pero parece que la idea no acaba de calar. Y ahora mismo nos ocurre lo mismo, somos de las pocas asociaciones que nos movemos desde la sexología. La mayoría de a nivel internacional se está moviendo por otros ámbitos más relacionados, pues igual con teorías queer, con tal, con cual. Al final el objetivo tenemos el mismo, ¿no? Reivindicar los derechos de estas personas y sobre todo, pues eso, cuando alguien está utilizando argumentos falsamente biologicistas, ¿no?, para jerarquizar a las personas, eso se llama supremacismo, ¿no? Entonces, pues luchar contra el supremacismo, ¿no? Pero no cala, o sea, la sexología no consigue ser escuchada, y eso no solo en el tema trans, ya que estás estudiando en sexología, que lo sepas, ni en las escuelas, ni en ningún sitio. O sea, la sexología como ciencia no tiene hueco. Y Escolae no tiene nada bien trabajado el tema de la transexualidad. Sí. Es claro, y al final, si hubiera educación sexual desde infantil y de forma transversal, y trabajando las emociones, la convivencia, conocernos, no sé qué, es que no haría falta trabajar la transexualidad, porque la diversidad estaría integradísima, ¿no? Pero cuesta, cuesta. La gente oye sexología y oye follología. Sí, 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 sí. Sí. Y por eso, cuando apelan... Cuando apelan a la ciencia contra esta realidad, realmente la ciencia
hace mucho que sabe que esto es así, ¿no? Ahí no hay debate hoy en día, ¿no? Dentro que también puedes tener ahora mismo un biólogo que te diga que la raza negra es inferior y que las mujeres tienen el cerebro más pequeño y es, por tanto, no sé qué, bueno, de todo habrá, pero vamos, que eso... Por desgracia, la ciencia tiene muchísimo menos poder que la ideología. Por eso es la importancia de sí. El debate político y de que esta gente pues, ya no tenga tanto poder como tiene. Y te voy a decir una cosa, dentro de la asociación hay familias súper diversas, de diferentes religiones, de diferentes... bueno, hay gente que casi no sabe hablar castellano y gente que no tiene idea de euskera. Quiero decir, ideológicamente, culturalmente, económicamente... O sea, somos familias súper diversas. Lo único que nos une es eso. Entonces, bueno, si lo sacas también de la ideología, al fin y al cabo a mí lo que me interesa es que si se da un caso así en una familia, yo qué sé, de Vox, que también le puedan acompañar, ¿no? Claro, que si deciden acompañar, igual se tienen que salir de Vox, porque... Pero al final, bueno... No sé, ¿alguna pregunta más? Pues es que recasco por haber venido. Como habéis venido poca gente, ahora os toca contarlo. Es que recasco.